Kaixo, zelan doa Fernando? Bada, bankura bidean noa nire txartelaren informazioa lapurtu omen didatelako, phishing izeneko teknika batekin, baina neu ez naiz arrantzan ibili. Ai ama Fernando, baina phishinga ez da hori. Phishinga zera da? Biktimaren informazio pribatua, hala nola, pasaditzak, kreditu txartelaren informazioa, segurtasun sozialerako zenbakia, lortzeko metodo bat. Honi dagokionez, normalean, e-postaz iruzurrak diren mezuak bidaltzen dira, edota zilegizko webgune baten antzeko izaten saiatzen diren gunetara helbideratzen dute. Bertan informazioa lapurtzeko. Adibide bat jartzearren, bankuko webguneari erreparatzen badiogu zenbait argibide dauzkagu honen zilegizkotasuna frogatzeko. Hala nola, webgunearen esteka HTTPS-erekin hastea eta webaren domeinua ezaguna izatea. Adibidez, kutxabank.es. Bestalde, irudian ikus daitekeen ziurtagiria izatea, estekaren eskerraldeko informazio botoia klikatzean lagungarria izan daiteke zilegizkotasuna frogatzeko. Beno, orduan phishingaren kontu hori ez da nik uste bezain arriskutsua. Bankura pertsonalki jutearekin nahikoa da, iruzurretan ez jausteko. Ez, Fernando, phishinga zuk uste baino datuagoa dago. Esaterako, posta elektronikora ailega lekizukeen emailak phishing iruzur bat gorde lezakete. Hauek ekiditeko ezinbestekoa da emailaren igorleari erreparatzea, ezaguna denala ez jakiteko. Gainera, bestelako estekak egotekotan eta batez ere susmagarriak badira, hauen helburua argi eduki behar da klikatu aurretik.